Bueno, Olatz Altuna Zumeta, Soziolinguistika klusterreko ikerlaria. Soziolinguistika klusterra euskara bizi berritzeko ikergune bada eta hortaz eragile garrantzitsu bat euskararen normalizazio prozesuan. Bueno, hasteko eskerrik asko gurera hurbiltzegatik. Nobaren 25. urte horren aitzakian Kafe Garaia izeneko atala abiarazi dugu. Beraz, ezer baino lehen, duela 25 urte, Olatz nuntzan, zertan ari zinen? Duela 25 urte, justu urte batzuk herritik kanpo pasa ondoren, bai ikasketak zirela eta Bilbon ikasten, gero urte bete egin nun, karrerako azken kurtsoa Italian egin nun, eta urte batzun, kanpoan egon da gero, bueltatu nintzen, herrira. Orduntxe, erabaki nun besteak beste zientzia politikoak bukatu eta soziologiarekin jarraitzea, ikasten, baina ja hemendik, usurbildik, eta lantxo batzuk, gogoratzen naiz parte hartu nun garai hortan Euskal Herrian euskarazek, eta EKBek egin zuten ikerketa bat, politikoak eta euskera, lehenengo lanak soziologian hasi nituen, eta garai horretan bueltatu nintzen herrira, eta pixkat gogoarekin nonbait parte hartzeko edo ekarpen bat egiteko herrian, unibertsitatea joan aurretik ibili nintzen batez ere gazte mugimenduan, eta jarraien emakume taldean, Paotxa irratian ere bai, eta bueltatu nintzanean, proposatu zidaten, eta oso gogoan daukat, gaina Nola plazan izan zidaten, Noaua sortzera zijoan eta nolabait proiektuan parte hartzea. Proposatu zidaten zuzendari izatea, eta hantxe, baiezkoa eman nun, eta hor ibili ginen garai hartako korreoz zarrian, zendoia ondoko eraikin horretan, sekulako taldearekin, oso ondo, garai hortako herritar gazte kazetariak, Gari, eta Idoia, eta Ainoa, eta Josu, eta jende asko, Txingurri, Jakoba, eta hantxe, gustora. Saltza ederra sortu zen orduan, ez? Bueno, 25 urteotan aldaketa handiak eman dira, arlo guztietan eman dira, ez? Maila sozialean ere noski. Eta eskuko telefonoak plazako Petrileko berrikitaldia ordezkatu du, kalea abandonatu eta pantalla batean murgildu ote gean, ez? Agian ez da inbesteraineko izango, igual esageratzen ari gara, ez? Ez du 2 alaba gazte dituzu, eta kaso ez dira gauzak horrela. Ez egin nola ikusten duzun bilakaera hori, inbesterako haute den? Nik gaur egun, etxean askotan komentatzen dugu gure artean distorsioa handina eta esango nuke ez dakit arazo gehien sortzen dituen gaia hauxe da, mugikorraren erabilera. Nik uste dut mugikorrak ekarri dula belaunaldi berri honen esango nuke harreman era edo mota aldatzea, ez? Hori, ikusten dut eragozten dula nahi pertsonalki alabekin, ez dakit, elkarrizketa patxadaztxu bat, lasai, etengabe ikusten ditut hor oso pendiente, ez? Gailuarekin, ia joko duen, ia zerbait jasotzen duten, bere ala erantzun behar da, eta, nik ez dut bat ere ondo bizi kontu hori. Eta, kalean presentzia nabarmena da, beste belaunaldi bada, hori ere kudeatuko dute edo nolabait, baina ikusten dut, pena ematen dit horrek, etengabe konektatua egotea, oso harreman esango nuke arinak, badu bere alde ona ere, ez? Ez harrena adibidez kanpoan ibili da, harremanak ditu atzerriko jendearekin, eta harremantzeko modu hori erresten da. Baina gero gertukoakin, bere lagun arte gertukoakin,
ez dakit, impresioa dakat, egotea denbora guztin hori plazan eta pena ematen dit, esote du, niretzat hain importantea den elkarrizketa patxadatxu eta batek hitz egin da besteak entzun eta badakizula entzuten ari dela eta ez dula belarria beste nonbait, hori eragozten dula iruditzen zait. Bai, agerikoa da, zerbait aldatzen ari dela hortan, ez? Bueno, pantailez ari gara, baina hala ere, pantailari pegatuta bizi bagara ere, animalia soziala gara, ez? Eta justu oso garai aldrebesa tokatu zaigu bizitzea, ez? Pandemia delako hau. Ez dakit nola eraman dezunzuk pandemia eta pandemiak ekarri duen guztia, itxialdia, maskaren erabilera, pertsona gutxi batzuekin bakarrik egon ahal izatea. Ja. Bueno, nik pandemia esan behar dut nahiko ondo eraman dudala pertsonalki. Uste dut etxe inguruan eta etxean baldintza ona ditugula, espazio badaukagu, orduan zentzu hortan, uste dut horrek asko errestu du eta nik pandemia itxiera tokatu zen egun horietan, genuen espazioa ere pixkat haizea hartzeko eta ondo. Nahi ekarri didana da pertsonalki lanean aldaketa, orain leheno ez bezala, egunero bulegora joan beharrean asko etxetik egiten dut. Eta hori egia da, gustora, momentu honetan oso gustorari naiz, etxetik, badira lan batzuk eskatzen dutena gaina, ez dakit, lasaitasun pixkat eta hori ematen du, ez? Badago beste kontu bat niretzat ekarri duna eta da bilera telematikoena, uste dut hori ez dela bat eraginkorra eta ezin danean besterik ulertzen dut egin behar da. Eta bilera laburrak eta gauza, ez dakit, erabaki behar direnean, saiesteko kotxe hartzearena, ez mugitzearena, hori egokia iruditzen zait, baina beste asko iruditzen zait galtzen ari gehala bileretan batzutan edo lanak eskatzen duen hitz egin aurpegia jarri, ikuitu, ez dakit, hori nik uste dut berreskuratu behar dela, gehitxo ikusten dut hain hortik, baina haindik ere hortxe gaude pandemia bete-betian da. Zure lanari lotutako galderak ere baditugu eta zertzela batu beste bota duzu. Euskal Herriko kale neurketaren azken 5 edizioetan zuzendari gisa jardun duzu. Neurketez eta ikerketez haratago soziolinguistika klusterrak eragile izateko bokazioa ere badu, ezaz? Orain prestatzen, elkarrizketa prestatzen ikusi dugu, adibidez hizkuntza aktibazioari buruzko tailerrak ere eskaintzen dituzuela, ez da? Bai, ikerketa bera ere planteatzen dugu nolabait eragiteko. Bai, bizi berritze ikergunea da, ikertu egiten dugu, ikerkuntza da gure arloa, baina helburua bizi berritzea da. Orduan gure ustez, ikerketa berak adibide garbia da, aipatu duzun kale neurketa. Kale neurketa 5 urtean behin egiten dugu, ateratzen da Euskal Herri mailan hizkuntzaren kaleko presentziari buruzko argazki bat, zonaldeka, herrialdeka eta bar, eta horrek ekartzen du nolabaiteko zurrunbilo bat, ekartzen du eztabaida, hausnarketa, klusterraren aldetik ere antolatzen dira nolabaiteko plazak, mintegiak edo udugak ikastaroak eta bar, eta hortik dator interbentzioa edo dator erabakiak hartzea. Ustez ikerketa egitea eta ez dakit emaitzak txosten polit batean jarri eta kitxo ez genuke hori nahi. Osea, bokazioa bada pixka bat eragitea, hori da. Kale neurketaz ari gara, 5 urtean behin egiten dira eta azkeneko kale neurketaren harira guk artikulu bat plazaratu genuen noauan, da zalaparta pixka bat ekarri zuen bestelare ez, baina euskeraren kaleko erabilera 121-etik 54 jetxi dauzur bilen, ez? Eta batzuk larritu. Dena den, gero datuak xehatzen hasi eta haranon, batetik kaskoan eta aginan igo egin zen, ez? Kale erabilera. Eta bestetik,
gazten artean goruntz egin zuen erabilerak, ez? Orduan, horako azterketen inguruan maiz titularretan geratzen gara eta akaso importantea ere lupa jartzea eta datu xe horiek ere irakurtzen asmatzea, ez? Bai, eta segurazki ikerketa bat laburbiltzea titular batean oso zaila da. Bai. Batzutan gure artean komentatzen dugu aurreratu beharko genukela guk, ez? Titularra ematen, ikerketan gu gabiltza eta gu hor, eta pixka bat errestu, igual ez talako ondo jasotzen hain zuzen mamia, ez? Usurbilen gertatu zana zen, Usurbilen 5 zonalde neurtzen dira. Kaskoaz gain, Agina, Santuenea, Zubieta eta Olarriondo. Datu orokorrak hartuta, erabilerak bera egin du, baina aipatzen duzun bezala, kaskoa eta kaskoan da elkarrizketa gehien jasotzen duguna, eta segurazki beste gunetatik etortze zaizkigun jendearena ere, erabilera bere horretan dago. Azken 15 urtetan 2 puntu igo da, eta azken 5 urtetan 170 hortan dago. Gertatu zen, eta nola saltzen da orokorra aipatu duzun 54 jeistea, besteak beste, Olarriondon eta Zubietan jeitsi egin zen. Nik Zubietako errealitatea ondo ezagutzen dut, eta Zubietan 2001-etik 2016 sekulako jeitxiera izan zuen. 160 izatetik, ia 40, 38. Ia, erdia, baino pixka gehiago. Eta hori badakigu Zubietan gertatu dela. Hor egon dira zenbait aldaketa, eta gaur egun, esan behar da, neurketa egiten dela astean zehar larun batean, barkatu asteazkenean, eta larun bata eta igande goiza. Asteburutan Zubietar gutxi topatuko duzu, ezautzen duzuzuk ere, eta, klaro, lasarteko ibilbide hori berritzean, jende pila bat. Eta orduan, datuak irakurtzerakoan ere hori kontutan hartu behar da, horrelako gauzak, ez? Orduan nik, ez dakit titularra erdigunean, bere horretan dago, zertxo baiti igo da, 15 urteko ibilbidea ikusten badegu, eta auzoka bakoitzak bere errealitatea du, klaro. 2016ko kale neurketak dira orain arte egin diran azkenak, aurten tokatuko da hortaz, berriro? Hortan gabiltza, buru belarri. Hortan aizeak, 2016ko datuetan erreparatuz, horre aurren presentziak helduen arteko elkarrizketen hizkuntzan eragiten ote duen edo aztertu zen, ez dakit, lehenengo aldiz egin zan hori, edo aurrekoetan ere egiten ote zan? Aurrekoetan ere egin zan, bai. Hor aurrik ez badago, Euskal Erabilera ia 20 puntu murrizten da, ez? Gara ondorio hori atazitekeen, ez? Hau ez da Usurbilen bakarrik emango, ez? Konstante bat izango dela suposatzen dut, baina zer pentsatu ematen du, ez? Bai, konstante bada Euskal Herrin ematen da lurralde guztietan ere. Ematen da Gipuzkoan, ematen da Iparraldean, Araban, lurralde guztietan da zonalde guztietan. Zonalde erdaldunetan tartea txikiagoa da, baina aurrak elkarrizketetan egotea igoera ekartzen du. Horrek esan nahi du, batetik positiboa da helduek, guraso edo zaintzaile helduek, badutela hizkuntza geroratzeko edo biziberritzeko, sustatzeko gogo bat, borondate bat, ez? Hori ere ikusi da, D ereduaren zabalpenarekin eta bar. Hori badago, baina gero aldiz, helduek beraien artean badago joera gaztelaniaz hitz egiteko. Eta, klaro, aurrak ikusten duena da, aurraen hizkuntza dala azkenean egiten didate, niri aurra naizelako, baina gero beraien artean askotan aipatu da gai hau, eta askotan aipatu da, eta horregatik nolabait kuantifikatu nahi izan, eta hori egiten du kale neurketak. Ikusi, hau gertatzen da zonalde guztitan, urteak aurrera inala ere, tarte hori mantentzen da, suposatzen da, gaur egun, guraso berriak direnak ikastolatik datoz, ze gertatuko da, importantea da jarraipena horri egitea, ez?
Eta garrantzitsua da, bide batez, datuak kaleratzen ditugunean, lehen aipatzen genuen eragite horretaz, ez? Esatea, azken batean, umea eskolara eraman da, ez da nahikoa. Umeak identifikatu behar du ez da eskolako hizkuntza, ez da aurren hizkuntza bakarrik, baizik helduena ere bada, eta hor, argi dago, heldua umearentzat eredua da, ispilua da, eta ze garrantzia duen horrek, ez? Bai, hori da. Eta gazteen inguruan ere, gazteen hizkuntza errealitatearen ikerketan ere jardun dezue iaz, gazteak euskararen eskenatokian erabileren nagusia txostena plazaratu zenuten. Gazteek ez dute erraza euskara gerturatzea, antzekorik ondorioztatu zitekeen txosten hortan, ez? Usurbil bezalako herri batean, Usurbilen gaudenez, hala gertatzen da, atentzioa ditzen du, ez? Usurbil berez herri euskalduna da, eta horregatik atentzioa ditzen duenez, ez dakit, zeintzuk dira gazte horiek topatzen dituzten zailtasunak? Nola azalduko genuke hau? Egindako ikerketak ondorio asko utzi ditu. Besteak beste, ikusi dugu nolabait gazteen errealitatea ulertzerakoan, lehen aipatu dugun D ereduaren zabaltzeak, ekarri du nolabait gazteengana hurbiltzen garenean, nolabait bateratze edo homogenizazio faltsu bat izatea, ez? Denak daude D ereduan, denak antzera, eta hori ez da, hola, badakigu. Bakoitzak bere prozesua dauka, zure sareak eta zure testu inguru soziolinguistikoak eragina handia du, familiak eta bar, eta bar. Orduan, bai jaso dugu, esate baterako egin ditugu 3 tipo, 3 gazte mota, nola euskararekin dituzten bizipena kontuan hartuta, ikusi dugu, nolabait, igual ulertzera edo lagundu dezakena ulertzera auzi hau, ez? Badaude gazte batzuk oso hizkuntza bizi dutenak oso maila identitarioan, hizkuntza nerea da oso pertsonalki. Beste maila batean egongo litzateke gaztean hizkuntza ulertzen du talde, kolektibo, kultura, asko lotzen dute jaiekin, eta bar. Eta 3. kapa badago, oraindik ere, aruntzago bizi dutenak euskara pixkat, hizkuntza dago nire harreman sarean, badia batzuk euskaraz hitz egiten dutenak, eta nik hitz egingo dut, momentu hortan, dagon arauaren arabera, segun unaon, ingo dut batea edo bestera, baina ez dut ezer gehiago kuestionatzen. Oro har ikusi dugu gaztek badutela ondo mugitzeko oso trebeak dirala egokitzen. Hori da, egokitzen, tensioa ekiditeko, tensioa saiesteko, eta nire mintzakideak gazteleraz egiten badi, gazteleraz, eta euskeraz nahi edo euskeraz, baina hor ez dago autu bat. Eta zentzu hortan ikusi dugu, ez da gazten artean ez dugu ikusi garai bateko diskurso ez dakit politizatua, esan nahi dut zentzu klasikoan, alderdi batekin edo lotua baizik. Gehiago, eta galdetu diegunean, eta zuretzat zer da euskalgintza edo hizkuntza politika edo plangintza, ez dago hor diskursorik. Nahiko hutsak esaten genuen nabaritu ditugu. Claro, gertatzen dena da, diskurso hori asko elikatzen dira eskolatik edo familiatik. Eta justu gazte garaian, eskola eta familia dira bigune ez dianak oso erakargarriak. Beraien familiak dira adinkidiak, klasekidiak, lagunak, kuadrilla, eta gainera esaten dute, literalki eske nire, kuadrilla nire familia da. Eta hor, inguru hortan, hortara hurbildu beharko genuke ulertzeko ere, pixkat kontu egin. Zailtasun hori dena detektatzeko. Bai. Ikerketa horrekin jarrituko dugu, eta badago deigarria egiten den beste kontu bat, euskalgintzatik ari garen ez nagoan ere, eta euskalgintza urrun ikusten dutela gazteek, eta ez direla bertako kide edo sentitzen. Euskalgintzak dio berean, ez duela asmatu gaztengana hurbiltzen. Justu ondo ezkontzen da, pixkat noauan urtetan edukideun hausnarketa edo reflexio horrekin, ez garela
kapazak ez dugula gaztengana hurbiltzen asmatu, ez? Eta, bueno, formula magikorik ez da inun egongo, baina, bueno, zu pixkat ikerketa arloan ari zaren, ez dakit ikusi dezun inun eredu argiren bat edo eredu posiblen bat gurera ekarri dote daitekenik edo... Ja, gauza, bueno, eredu praktikoak ez dakit. Eredu horrek, hartzen den ereduak uste oso kontutan hartu behar dula, ikerketa lau udalerritan egin da, eta lau udalerrietan, ia gazte gehienak esan digutena da, nolabait gure bizkar gainean daukagu euskararen erabilera aurrera ez egitearen zama, presio hori, eta guri ia ez digute galdetu, ez du. Orduan hori bai atera da, eta, bueno, nahi zerpentsa eman dit, bai, baina gurekin ez da kontatzen, ez. Orduan nik uste, azteko eredu hori, dena delako eredu horrek, kontutan hartu beharko lukela hori. Kontutan hartu beharko luke, esaten genuen leheno, bakoitza ze bizipen duen da nondik datorren, esaten genuen profil antzeko lehen aipatutakoak, ez. Bueno, ez dakit, proiektuak badaude, badago, ez dakit, hementxe Lasarten kuadrilategi urteak dara matza, ez? Eta hori bada adibidez ekimen bat oso beraiekin landu dana, eta, bueno, pixkatu ustez klabea hortik dijoala. Igual ez da lagoitik bera behiratu behar, baizik eta igual beraiek gana eta beraiei erramintak eman beraiek sortu ditzaten sortu beharrekoa, ez? Bai. Eta egia da, beraiek galdetu diegunean, Euskaraldiaz, aipatu da, justu ikerketa egin zanean ere hortxe zegoen gaina Euskaraldia pilpilean, eta euskalgintza herrian oroar urruti sentitzen dute, egia da gero oso ondo gehientsunak esango nuke identifikatzen dituztela euskalgintzako herriko erreferenteak, baina pixka gelditzen zaio mugimendua urruti. Eta gero kuriosoa da baita ere, euskaraldiakin oso sensibleak dira beraiek esaten duten postureoari, ez? Askok aipatzen zuten, baina hor postureo handia dago eta benetan ez, osea, kritikoak bai, baina gero aldi berean urruti ere, ez? Orduan, bueno, horrek adierazi dezake badagola gogo bat baldin eta asmatzen baldin badegu eta kontutan hartzen badiegu, horrekin geratuko geha. Bueno, amaitzeko, eta honi lotuta dago ere, ez? Soziolinguistika klusterra euskara biziberritzeko ikergune badela esango genuke. Beraz, eragile garrantzitsu bat euskararen normalizazio prozesuan, eta noaua kultura elkartearen helburuetako bat ere euskararen normalizazio prozesu horretan bideragune izatea da, ez? Bistan da, 25 urte eta gero lan asko dagoela egiteko aurretik, ez? Dena den, eta ja irakurle zaren aldetik, iritzi eskatzera gatoz, ez? Orduan, zure uste apalean, noauak zer du faltan eta zer du zuen? Bueno, nik uste noauak oso bide interesgarria egin dula eta oso lan hona iten aizeatela. Nik hori azpimarratuko nuke. Ikusten da gainera, papera zaratago, gaur egungo medioetara hor ausart jokatzen dezuela hortan, eta hori importantea da, ikusten da, ikusentzunezko hauekin, sareetan, weba, eta bar. Nik hortik, aipatu nahiko nuke aldizkaria, aldizkaria eta elkartea bera, euskararen sustapenerako netzat gakoak dira. Baina badago beste elementu bat niretzat oso erakargarria dana, eta da aldizkaria eta aldizkarian inguruko mugimendua horretarako baina baita ere herria egiteko oso importantea da. Herria trinkotzeko, herria elkar ezaguza, herrian gertatzen dana, denak elkarren berri izateko, herria egiteko, azkenean. Eta nire ustez bi elementu horiek oso importantea dira. Bere garaian horrek erakarri ninduen, eta hori da, herria egin eta egin euskeraz. Bueno, Laz, eskerrik asko gure gana hurbiltzagatik. Eskerrik asko zuei.